Bueno, hasieran gitarra prestatzen hasi ginen, kontzertuak, bertsolariak, baskariak, eta orain ja, azkenengo ukituak ematen, gaztetxa bera leku fisikoa atontzen, baita hori baskarirako konprak egin berri ditugu, ja orain hasi barko gara sukaldatzen, eta bueno, azken momentuko gauzak egiten. Bueno, urte hurrenaren ospakizunari gaur eman diogu hasiera goizean, joan gara txokolate beroarekin Bilboko epaitegetan zegoen kontzentraziora. Hor erakutsi nahi izan diogu ere Kukutza gaztetxeari gure elkartasuna. Eta bueno, bihar ere mania ditu dugu beraiekin batera, sortziretan Albiatik. Eta bueno, gero arratsaldean ere ospakizun kulturalari ere emango diogu hasiera. Sortziretan antzerkia eukiko dugu, Patxo Telleria eta Mikel Martinezen eskutik desentxufatuak, gero kontzertua, bihar ere jarraituko dugu ospakizunarekin, kontzertuekin, eta bueno, gero larun batean ere izango da apurtxo bat egun potente edo ez. Baskaria herrikoia eukiko dugu, ikuskizunarekin, gero elektrotxaranga, gero gauean berriro kontzertuak, eta bueno, bukaera izango da igandean bertso saioarekin. Egoera legalari dagokienez, badira 8 urte zazpikatuk okupatuta daramala, eta gaur egun badaukagu olako lasaitasun edo egonkortasun bat, nola baitekoa ez osoa. Eta 8 urte hauetan egon dira egoera oso ezberdinak ez, desalojoak eta tarteko. Baina bueno, orain dela pare bat urte izan genuen azken krisia edo, bitartekaritza prozesu baten ostean gauzak larritu ziren, baina bueno, jabea ere ez denez bat eta anai-arre batzuen arteko oinordekotza bat denez, euren artean aklaratu arte ere gu lasai gaude. Bestalde, auzokidekiko, ja 8 urte daramatzagunez, nahiko egonkortuta daude ere, hasiera baten bai zarata zelata, gazte batzuk haien etxe ondora sartzen zirelako okupatzen eta gauza ilegalak egiten betiko tirabirak eduki genitu, baina orain ja nahiko ondo gaude haiekin. Eta gero, hau jende askok erabiltzen du, ez baikarrik auzo mailan, baizik eta Bilbo mailan, batez ere Bilbo mailan, eta bilera asko egiten dira, kolektibo oso ezberdinenak, haien ekintza propioak egiteko ere erabiltzen dute espazioa, eta hori, orduan guzti horiei eta beste publiko guztiari ere zabaltzen diogu gonbidapena asteburu honetan, gaurtik hasita ja, igandera arte, gurekin ospatzeko 8 urte hauek, eta besterik gabe. Animatu. Hori,